Gaur ere egunsentia ailegatu da. Iratzarri naizenean, hasperen egin eta besoa luzatuz bezala, buelta eman dut, zure gainera jausiko nintzelakoan. Jaso dudan erantzuna, almohadaren hoztasuna izan da. Besoarekin mesanotxeko lanpara lurrera bota eta mila zatitan hausten nuen biztartean. Birao batzuk murmuriatu ditut zu nere ondoan ez zeundelako. Noiz joan zara? Gaur nerekin egin duzu lo, ezta? Berriro ere ametsetan ari ote nintzen? Agian bai, segur aski bai. Zu baitzara nere ametsen ardatza, nere biziaren ardatza. Ez, gaurkoan ez da ametsa izan. Hemen egon zara. Maindirei oraindik zure usaina darie. Zure perfumea dastatze hutsarekin aztoratu egiten naiz. Gelan aroma ezberdinek sortzen duten mikroklima zoragarria da. Perfumea, izerdi usaia, zure zukuena. Bart egindakoak ekartzen dizkit gogora. Zuk erran bezala, perfumearen ibilbidea listuz jarraitu behar izan dut lepotik hasita. Gustoko duzu hori, panpoxa. Nire mingainari askatasun osoa emanez, eta nire usaimen finaren poderioz, listuzko soinekoa egin dizut zurea kentzen nizun heinean. Ederrago zaude nik diseinatutakoarekin. Eta zu, ispiluari begira, ni bero-bero jarriz, mimosa. Gustatzen zait zuk asperentxo horiek egitea, titiburuetan, errepideko biribilguneak bailiran, galduarena egiten dudanean, nire ahoarekin itzuli inguruka. Nere behatzak urrezkoak direla diozu, gorputz guzia laztantzen dizudanean, zugan halako hotzikara gozo bat eragiten dutelako. Biztartean nire ahoak bidea aurkitu duela dirudi, mendian beiti, eta zu geldirik, baino gustora. Segi, segi, diozu, hitz magikoak dira. Zure sabelean musuak emanez, gerriko neurriak hartzen ditut mingainarekin, eskuak izter barnetan murgiltzen. Suabe, suabe zaude, goxo, goxo. Zure tatuaiak trafiko seinale baten lanak eginez, basorako norabidea erakutsi dit. Eta horra noa, nire intentzio lizunenekin. Ahoarekin nabaritu dut basoaren asmenta, eta ez hozteko, arnas beroko haizeaz zuhaitzak dantzan jarri ditut. Gustoko duzu nabaria da, ezinegona hasi da zutaz jabetzen. Eskuak ere mugimendu mantxo eta neurtuekin, bare-bare izterretan goiti dazi. Zugan kilima etengabe bat eraginez. Bakoitza bere aldetik ari da, ahoa, mingaina, gidari basoan barrena, eta eskuak, behatzak iparrorratz. Azkenean, biak kobazulo baten aintzinean topatu dira. Ilun eta heze dago, eta badirudi goiko partean halako tinbre bat dagoela. Mingainarekin miazkatu eta zure onarpena jaso dut. Sartu, gustukoa duzu. Nere mingainak zure tinbrea miazkatzen du, behatzak kobazuloa aztertzen duen biztartean. Paretak gero eta hezeagoak daude, eta lurrikara txiki bat somatu dut. Gero eta gehiago mugitzen zara, kexu bezala, baino ez gelditzeko erre uzten didazu. Mingaina eta behatzak martxan daude, lana akitu arte aritzeko agindua jaso dute, eta intentzio osoarekin miazkatu eta laztantzen, goxo-goxo hasteko, azkarrago gero, borobilak eginez. Goiti eta beiti, barnera eta kanpora, segi, segi, gazi gozoa, gaur egungo sukaldaritza modernoa bezala, bai, hor, hor, fite, fite, ah! Zure masailek kolore gorrixka hartu dute bat-batean, ez duzu hitzik egin. Baina begirada konplize horrek dena adierazten du. Lasaitu zara, arnasa berreskuratu eta musu goxo bat pausatu duzu nere ezpainetan. Eskerrak emanez bezala. Aurpegia bero-bero duzu, hala ere, ez nere hankartea bezain bero. Zu ere konturatu zara eta ni hola ikusita zerbait egitea otu zaizu, pena eman ote dizut. Zure sugandil mingainaz lepoa zeharkatu didazu, badakizu nola jokatu. Hotzikara orokor bateko ohartarazi dit, beiti zazile, titiburuak, sabela besoak. Nik ere zure trajea bezalakoa izan arte. Zure esku abilak nere izterretan goiti ei dire, emeki emeki. Gero eta gogorragoa sentitzen dut nere zakila, zure arnasa hurbiltzen somatzerakoan. Behatzekin barrabilak ikutzean, arnas estuka hasi naiz eta zuk une hori aprobetxatu duzu, mingainarekin zakilburutik ihesi bezala doan tantatxoa zurrupatzeko. Ze sentsazio betegarria, nire zakila ahoan sartu duzunean. Dastatzen ari zara, inoiz halakorik probatu ez bazenu bezala. Urtu eginen den izozkia bezala. Amaitzerik nahi ez bazenu bezala. Ze gozamena. Ezin izanen dut haunitzez gehiago iraun. Sumendia erupzioan jar daiteke edozein momentutan. Badakizu hori eta bat-batean gelditu eta nire gainean eseri zara. Arras bustiak gaude eta barneratze garbia izan da. Zu ere puntuan zaude eta goiti eta beiti zaldikatzen hasi zara, astiro baino gelditu gabe. Bai, segi, segi aintzinet, hola, goiti, beiti, azkar, fite. Ah. Ederra izan da gaurkoa ere. Dena den, ez dakit zertaz joan zaren, hitzik egin gabe. Beharbada hobe da hola. Aurpegia garbitu eta ispiluan errealitatea ikusi dut. Lanera joan beharra. Irrikitan nago zure senarra berriz gaueko txandan noiz egokituko.